Hipatia de Alejandría, Marie Curie, Katherine Johnson, Margarita Salas. Llevamos toda la vida investigando, entendiendo el universo. Durante siglos se ha ignorado nuestra estatura hasta que nos hemos puesto en pie. Prepárate para descubrir. Ikertzeko. Gauzak lertzeko. Ha sido seleccionada para ser pionera. La elegida para vivir una experiencia única. Una experiencia empoderadora. Ikerketarik gabeko herrialdea, garapenik gabeko herrialdea da. Ikasten eta ikasten arrakasta lortzen da. Ikasten emakume batek aurrera egiten duen bakoitzean, denok egiten dugu urrats bat aurrera. La humanidad necesita soñadoras. Nosotras te buscamos a ti. Hau, STEAM lanbide heziketa da. Ez erreta berdina izango. Bizi aro berri hau. Hasiko gara? Ni Ines naiz. Eta STEAM lanbideetan benetako parekidetasuna lortzea da nire ametsa. Ana naiz, eta nire bizitza teknologiari lotuta dago. Ni Itziar naiz, eta zientzia bizitzea, amestea eta sortzera gonbidatu naiz zaituztet.